Ni badakat gogoan udal bat, eraikin publiko bat behaien eskura gelditu zen, eta beste erabilera bat eman bertzioena, eta orduan erabili genuen hor berri laben sortutako dokumentazio guzti hori, eta behaiekin hausnarketa bat iteko, ez? Eraikin horri ematea zeon erabilera eta kudaketa moduan inguruan, eta baita ere gogoeta iteko, ze bide, ze aukera posible zeuden, ez? Hor esparru juridikoa dagokionez, eta... Badakit hor dagola eta ziurtasun puntu bat ematen du, ez? Jakita hor dagola, noiz bai barri izan ez gero badagola horren kontsultatu, eta inkluso norbaiti helarazi horren inguruko kezka daudenean, edo esteka edo area bidali, bada ere aukera bat. Niretzat justo hori da, ez? Hor dagola jakitea edo barneratu ditugula hainbat gauza edo oinarrizko begirada eta tresnak eta jada hor daude, ez? Orduan